Earki, zatikien arteko eragiketekin jarraituz, biderketak eta zatiketak ikusiko ditugu bideo honetan. Zatikien arteko biderketak. Bueno, hemen ikusten dugun moduan, A zati B bider C zati D zatikia edukita, egiten dena da biderketa dagoenean, goikoak elkarren artean biderkatu, eta bekoak ere beraien artean biderkatu. Adibidetxo bat. Demagun, bi zazpiren bider bi eren daukagula. Hemen ez dugu izendatzaile berdinik eta jarri behar, Askotan, honekin, ez dakiz egaitik, liatzen zarete, bai, biderketak egiteko zuzenean. Goikoa goikoarekin biderkatu eta bekoa bekoarekin. Beraz, bi bider bi goian eta zazpi bider hiru behan. Eta biderketak eginda, bi bider bi lau goian, zazpi bider hiru hogeta bat izendatzailean, bai. Ez da izendatzaile berdini jarri eta zer egin behar, kontuz askotan honekin okertzen zareteta. Beste adibidetxo bat, kasu honetan, zatiki bat, bider zenbaki bat daukagu, zenbaki oso bat, bai. Kasu hauetan ere, izendatzailerik ez daukagunean, zenbaki osoa delako, imaginatu behar dugu izendatzailean batekoa daukagula, bai, hiru zati bat daukagula, zagaitik, hiru zati bat hiru delako, bai, orduan, egiten da berdin, bai, baina imaginatuta zenbaki osoren azpikaldean batekoa daukagula, orduan, goikoarekin, bi bider hiru, goian, eta behan, hiru beharrean hiru baten daukat, bai, orduan egingo dut, goikoarekin, bi bider hiru, eta bekoarekin zazpi bider bat. Beraz, bi bider hiru, 6, zazpi bider bat, zazpi. Ikusten duzuen moduan, biderketak oso errezak dira, bai? Vale. Zatikien arteko zatiketak. Hauek egiterako orduan, holako zatiketa bat daukagunean, A zati B, zati C, zati D, egiten duguna da, gurutzean biderkatu. Biderkatu beharrean horrela zuzenean egiten dugu. Lehenengoa ez, zenbakitzailea bider bestearen izendatzailea, hola gurutxe bat, bai, diagonalean, A bider D goian, eta gero, B bider C beste diagonal hau behan. Goazen adibidetxo batekin hobeto ikustera. Biratu, hiru bosten, zati hiru bosten. Kasu honetan, egiten badugu, hiru bider bost, egiten dugu biderketa, nahiz da zatiketa izan, gurutzean biderkatu. Hiru bider bost goian, eta bost bider hiru behan, bai? Orduan, biderketak egiten ditugu orain, hiru bider bost amabost, eta bost bider hiru amabost. Beraz, amabost zati amabost, eta hau simplifikatu behar dugu, bai? Amabost zati amabost badakigu bat dela. Bale, beste adibidetxo bat. Zenbaki oso bat daukagunean, zatiki bat, bai? Berdin. Orain arte bezala, zenbaki osoen izendatzaile moduan bat imaginatuko dugu. Orduan, hau da, bi goian legoke, eta bat azpian, zati bost eren. Eta egiten dugu aurreko eragiketa berdina. Zatiketa izan arren, gurutzean biderkatu. Orduan, lehenengoa, hau bider bestearen bekoa, goian, bi bider hiru goian, eta bat bider bost behean. Bai? Beraz, orain biderketa egiten dugu, bi bider hiru 6 da, bat bider bost, bost. 6 bosten. Kasu honetan, ezin dugu gehiago simplifikatu, bai? Ez daukatelako zatitzaile mankomunik, beraz, hau litzateke emaitza. Ondo, baina batuketa, kenketa, biderketa, zatiketak ikusita, eragiketa kombinatu batzuk ikusiko ditugu. Bai? Adibide moduan, zuek ideia bat izateko gero klasean eragiketak egiten ditugunerako. Orduan, demagun, ematen digutela, bi bosten gehierena, ken erdia, ken bostena, bai? Eta parentesi artean daukagu bizatikiok eta beste bi hauek, bai? Vale. Orduan, lehenengo, parentesi barruko eragiketak egin ditzakegu, bai? Kasu honetan, bai? Lehenengo parentesi barruko eragiketak egingo ditugu, eta gero azkenengo kenketa hau, bai? Orduan, goazen lehenengo parentesiarekin, bai? Kasu honetan, batuketa hau, bizatikien arteko batuketa egin alizateko, izendatzaile mankomuna topatu beharko dut, bost, eta hiruren multiplo komunetako txikiena, 15 da. Bai, orduan, izendatzaileetan 15 jarri, eta noa orain ikustera, zein izango litzateke zenbakitzaile baliokidea, bai? Vale. Orduan, zer egiten zen, 15 zati bekoa bider goikoa, lehenengo zatikian, orduan. 15 zati bost, hiru bider bi, 6. Urrengoa, 15 zati hiru, bost bider bat, bost. Hola eukiko nuke, lehenengo parentesia, izendatzaile aman komunakin, bai? Orduan, orain, ken, hau oraindik ez dute ingo, ken, eta bigarren zatikea.
bi eta bost izendatzaile hauen arteko multiplo komunetako txikiena 10 da. Orduan, egiten dugu berdin, ez? 10 zati bi, bost, bost bider bat, bost. Eta horrengoa, 10 zati bost, bi bider bat, bi. Ondo da, behin izendatzaile eman komuna edukita, orain, lehenengo zatiki hau, batu dezakegu, 15 izendatzailean, eman komunean dagoelako, eta 6 gehi bost, goian 11. Ken ikurra, begarren zatikia, 10 izendatzailean, eta bost, ken bi, 3. Eta orain, berriro, beste bi zatiki ditugu izendatzaile ezberdinekin, bereien arteko izendatzaile komuna topatu beharko dugu, beraz 15 eta 10-en MKT, kasu honetan, 30 da, eta egiten dugu orduan. 30, zati bekoa, bider goikoa. 30, zati 15, bi bider 11, 22. Ken, eta orain, 30, zati 10, 3 bider 3, bederatzi, ken bederatzi. Orain ja, goiko kenketa eginda, 22 ken bederatzi, 13. Beraz, 13, 30-en. Eta zenbaki hauek ere ez daukate zatitzaile aman komunik, beraz, ezin da gehiago simplifikatu, holase geratzen da. Beste adibidetxo bat. Demagun, daukagula bi bosten zati erdia ken 30-en. Bueno, zatiketa eta kenketa daukagu. Aurreko orain arte ikusi dugu moduan, zer egiten da lehenango, eragiketa kombinatuetan, zatiketa ala kenketa. Hori da, zatiketa. Orduan, zatiketa egingo dugu lehenengo, eta ondoren horrek ematen diguna ken 30-en, bai? Orduan, nola egiten zen bi zatiken arteko zatiketa? Goratzen bazarete egiten zen biderketa gurutzatua. Beraz, lehenengo zatiketa egingo dugu esan dugu, eta gero kenketa orduan. Biderketa gurutzatua. Bider bi, kasu honetan 4 goian, eta orain bestea, bost, bider bere diagonalean dagoena, bider bat, bost behan. Eta geratzen zaigu oraindik ken 30-en. Vale, orain kenketa badaukagu bizatikiren artean. Orduan, lehen da biziz, kenketa egin alizateko, izendatzaile komuna topatu beharko dugu, bost eta 10-en arteko MKT 10 da. Beraz, izendatzailean 10 jarrita, orain zenbakitzaileak topatuko ditugu. 10, zati bost, bi bider 4, 8 lehenengo zatikian, eta 10 zati 10 kasu honetan, bat bider 3, 3. Bai, ja, bazeukan izendatzailean 10, beraz, geratzen da dagoen moduan. Eta orain, izendatzailea berdin edukita, zenbakitzaileen arteko kenketa egin beharko dut, kasu honetan, 8 ken 3, bost 10-en. Eta, fijatu bargaren ez beti, simplifikatu dezakegun, kasu honetan, bai, simplifikatu daiteke. Bai, bost eta 10, goian eta behan zati bost egin dezaket, bai. Orduan, goian eta behan zati bost egin da, bost zati bost bat goian, 10 zati bost bi behan. Bai, eta hoia erdia ezin da gehiago simplifikatu, beraz, holase geratuko litzateke. Vale, eta azkenengo bat, demagun daukagula, bi bosten zati eta hemen parentesi artean kenketa bat, bai? Orduan, kasu honetan, zer egiten da lehenengo? Hori da, lehenengo, parentesi barruko eragiketak egingo ditugu, eta ondoren egingo dugu zatiketa, bale? Orduan, bi bosten zati hor geratzen da, momentuz, bai, hor dago, bere lekuan, usten dugu, eta azten gara, parentesi barruko eragiketekin. Beraz, parentesia zabaltzen dugu, eta bi eta 10-en artean, izendatzaile komuna 10 litzateke. Eta orain zenbakitzailea topatzeko, zati bekoa, bider goiko orduan. 10, zati bi, bost bider bat, bost goian. Urrengoa, 10, kasu honetan 10 daukanez honek ere izendatzailean, goian dagoen moduan geratuko litzateke. Ondo da, oraindik kenketa, parentesi barruko kenketa egin behar dugu, beraz, bi bosten zati hortxe geratzen da, eta kenketa egingo dugu. Izendatzailean 10 daukagunez, bost, ken 3, bi 10-en, bai? Ondo da. Eta orain, bai, bi zatikien arteko zatiketa daukagu. Eta zatiketa egiterakoan, gogoratzen dizuet, egiten zana zen, biderketa gurutzatua, bai? Naiz eta zatiketa izan, biderketa bat egiten dugu, bai? Baina gurutzatuan. Orduan, kasu honetan, bi bider 10 goian, eta bost bider bi, beste diagonala, behan. Bai? Hau, egin dezakegu biderketa bider 10 dela eta zati 10, baina, kasu honetan, goian bi daukadanez biderkatzen eta behan bi daukadanez ere biderkatzen, kendu ditzazket bata bestearekin simplifikatzea da, azkenean, da goian egitea zati bi eta behan zati bi egitea, bai? Orduan geratuko litzaileake 10 bosten. Eta hause ere, oraindik, gehiago simplifikatu daiteke, bai?
amar bosten, simplifikatu daiteke, ze bi zenbaki hauek, zati bost egin daiteke. Orduan, ez barkatu, errezago. Amar zati bost, bi da. Vale? Barkatu, nengoen gurutzatuta. Vale, orduan hori, amar zati bost, kasu honetan, bi. Hau litzateke emaitza. Beno, bauz izan da guztia, eta lasai, ariketa batzuk klasean praktikatuta errez ulertuko duzue.